Justo tejerok enban febreruen hori, golpe destau zenban emon Madrien, urrengo hilien, batien, hasi ginen gu barnete izegaz. 4 hilabete emon gendu zen hemen, eta zerotik hasineko jentia, espana jakin ez zebez, pentsateo eta 16 lagun izen ziela, 4. hilabetien hemen ikun euskara hitz egiten, euskaraz berbaitzen. Eta non egin zen, barnetegi hori, hemen Busturin bertan? Hemen bertan, bai. Maria Olizan etzien, izatezin klasiek eta batzukan etzen bien lo. Eta gero hemen azpen residentzien neurrien, horretzen bien lo beste batzuk eta hor janetzen bien. Ebile ginen erre guztizen gora eta bera. Eta Busturiko jentea zen? Ikasliek ez. Ikasliek etorzien, Santurtzi, Barakaldo, Erandizoko bat, kanpoko jentia izen zen.